Teioka dugu EITB maratoia, beraz badakizue, aurten ere bat egin EITB maratoiarekin, badakizue aurtengoan gaixotasun kardiobaskularen ikerketara bideratuko dela jasotako diru hori guztia, beraz. Bihotzari entzungo dira, Zuek ere entzun bihotzari, eta entzun gure lehiakidei, datozela barrura mesedez, pasa! Galder eta Aitor, Aner eta Aikot, Jose, eta Andoni! Iepa! Guai, txalo! Azte lehiakideak azte txalo zaparra da, merezitakoa, seguruenik. Galder eta Aitor, bereziki zuenak akaso, ze veteranoen lekua zuena, zalantzarik gabe. 6. saioa gurean, 2.400 euro beruta. Oso ondo? Ondo dago, ez da? Bai, ondo berotuta etorri gara? Bai, beharko. Zelena aipatzen zuten idazki, platoan, pizkat otzote dagoen edo. Bai. Hau da, saioa hasi aurretik, izte ditugu gradu batzuk, lehiakideak eta publikoa fresko mantentzeko. Hemendik aurrera egingo dugu gora, Tximurrak ere kentzeko. Zuk bat ere ez daukazu, Sasoia sekulakoa, beste Galder, kirolari peto-peto azarrelako zu, ez da? Bueno, hemen fitxakala dio behintzat. Bizaletasun nagusi kirolari dago genez, mendia eta pala, ez da? Bai. Aldan neurrien, bai. Mendira, nora, joateko joera edo? Bueno, Gorbeie, deko Gurbil da Gorbeiera jaten gara. Ados. Oin umeekin, eta bai. Eta pala merriz? Kuadria, oin atxakekin eta hortxe bilten gara, Gerria eta... Gardu, 5. 6. eta 7. ere. Igartzen da. Aitzakiak materiala ere ez da guztokoa izan, eta... Bitartean, Aitorrek eman dio munduari buelta, antza? Bai, eta munduak niri be bai. Bai, orduan parekatuta daude kontuak, ez da? Ez, baina 2 urte paso bari duzu hortan. Bai, eta nintzen handik eta buelta nintzen betik. Baina osorik eman dio buelta edo? Osoa, holan bai. Zerri alde pasait duzu? Zerrenda ditzakezu? Lista oso luzea da. Pekinetik Kairora hegazkin barik, adibidez. Bai, bizitzako esperientzia hori. Bai. Handi bueltan, zetan aldatzen zara? Aldatuta esatuzulako? Guztiz. Perspektiba hartuta. Esperientzia vitala, bai. Egia esan munduari buelta eman, eta esan zuen Aitorrek, 1000 luzera joan berra daukat. Ikasbideain laguntzeko dirutxue bilen nuen. Bai, ez da. Horretara da. Apo, Ikote, sorteo animo. Aner eta Igotz, dirutxue beharko munduri buelti boteko, ez da? Bai. Bueno, zuko duz, mutilek? Egarto. Ondo, 2. saioa, legeite eta izpazter, Igotz. Bai, legeitxarra zaila esaten olgarelako, bai, izpazterreko, bai, leku ederra. Pagadiko zona besten zuen, zan, izpazter. Egiten zuen bertxio bat, erritxikin, bai. Bueno, Aner, ze moduz, 2. egunean? Ondo, bai. Ondo, lasai hau. Hori da. Ale legokua izaten darako, bai, apurtxuet, glups. Horreko legia sokatiran eta konturatzerako. Bai, bueno, ikusiko gaur, Igotz, gaur zein tentzino? Betiko bardine, ondo pasa. Ondo pasa. Bale, ikusten nabilamen, pilota sale amorratu zetaldetan zabiltz. Zarama ganabilon, gazteixen. Zaramagan. Eta, ze moz? Ondo. Ondo, pasio? Bai. Ba, ze ondo. Atzean aurrean, buruz buru, nola? Aurrian. Aurrian. Modun, baina bai. Eta, ze espezialitatea, bipareta gantxoa zer dugu? Papes. Papes, Papes edo aldana, bizetako bat. Aner, zego beste talde baten triatloi egiten eta? Ze taldea? Garraitz kirol taldea. Eta zer? Ze giro dako zuia? Ze giro? Zegur hartien eta? Gana gaztiak, gana kea de bueltakoak. Izango dute giro lehiakorra segurenik. Triatloia gogorra da, Honek entrenatu du begira erlojua, ze marka egin duen, hau eta beste. Lekitxoan gero egiten da bertan, ez da, triatloia ere? Bai. Eta bertan parte hartuta, bai? Bai, ja lau aldiz edo bat. Zailkapenak eta, ze maitza edo? Bai, bueno. Bai, bueno. Bukatuta, bai. Bai. Ez da gutxi. Ia ba? Gu hasi erezkara egin. Bueno, ia gaur behazita maitxu egiten dugu programan, hau pasuek. Eta Bikote Herria gurean, Jose eta Andoni, Gabon. Gabon. Zer moduz? Ondo. Lekua ondo hartuta, eroso. Bueno, edo lekua hartzen. Hartzen, bai. Elkar ondo hartuta hori bai, lankideak zaretelako. Bai, oide. Zertan aritzen zarete? Suhiltzaileaga. Suhiltzaileak zarete, Beti eskatu dut, ekarri bomberuk iluzera. Hamen da, osana, Beti! Zenbat urte! Ekarri suhiltzaile batzuk. Non? Miresmenez. Bai, noski. Donostian. Donostiako suhiltzaileak. Ez da izango zuena intxaurro dagoen beste zera hau grafiti bat daukana kanpoan eta... Hori da? Bai. Bai, askotan pasatzen naiz hor paretik eta... Hori eta bakarra, ez da hori. Besterik ez dago, bale, egia zan. Ni seguru sentitzen naiz hor alboti pasatakoan, orain gehiago jakinda Jose eta Andoni bertan daudela. Bai. Nolatan ideia, Jose, Andoni, nork ekarri du nor edo? Bueno, ni konbentzitu dut Andoni. Bai? Bai. Bueno, egunero ikusten dugu eta... Parkean bertan?
Bueno, partidan batzutan, normalian etxean. Aldenean edo. Hoi da. Claro, kanpoan harrapatze bai gu. Ja, txarra litzateke, sua da. Itxaron, eske finala ikusten ari gara. Olaindik ez da bukatuta. Katu bat arbola ditxaron. Igo bada, gera da dailea, hor, ez da itxarango du. Gainontzean, Jose, bueno, suhiltzaileak beti zen duzuek, kirolari, planta eta zaletasunak ere. Bai. Zu arraunean, Jose? Hoi da, bai. Non aritzen gara? Donostian, berda? Donostian, dena Donostian. Eta, kontxa batzuk eta jokatuta? Bai, baitare. Bai. Planta izu, eta Andoni berriz? Ni arraunen ez behintzat. Arraunean ez, baina hemen ikusi dut. Zaletasun asko, bueno, musika batetik. Bai. Ze jotzen duzuzuk, Andoni? Soinua txikila. Bai ba. Sondo, parkean ere bai? Ez, bira, parkean eman dendik ezte beinera. Bueno, pixkanaka iritsiko da, trikitilaria. Eta gero oroar, mendikirolak eta ipatu dituzu, ez da? Ja. Zertan? Mendiko eskia, korrika mendian. Eskala da. Bueno, gehiago, oain gutxi. Gero, Andoni abizena Udabe, Gari Udaberen lehengusua. Benetan? Bai. Gure lanki asko maite du, Gari. Gari Udabe, mi luze ofiziala, beraz, ea genetikak ere pixka bat laguntzen duen. Ondo. Animo bikote, zarte honen. Ongietorri guztioi, entzun! Zakuan, hau gorantz du, 13.000 euro! Zola, Gari. Haze izena, gaur publikoa Trapagarandik, zehazki, Franciscanas de Montpellier ikastetxetik hau bazuek. Ikasle oso zinak, gainera. Ikasle zinak. Uste nuen, txalo joko zutela horrela. Oso finak, Monokularekin, ez da? ondo. Jose eta Andoni, hasiko gara purtsuetik kalak kentzen gainetik, eta horretarako aukeratu zeuek zer nahi zuien egin azteko. Potokumeak ikusi makusi edo trigaren berbak. Ba, gu pentsatu dugu potokumeak inaz. Zuentzat potokumeak. Potokumi zeuentzat. Galder eta Aitor. Tribuaren berbak. Tribuaren berbak oparitan, ederto. Aner eta igotzi ikusi makusi. Zondo? Bederto, tribuaren berbak asesko gara. Galder Aitor, prest, azteko lehian. Puntuak biltzen azteko. Guazen. Ederto, basari trebiek zukaldien? Bueno. Komeni, denpora. Uretan jarriz bigundu. Galdarra estatu. Uretan jarriz bigundu. Ondu. Uretan jarriz bigundu. Berrin estatu. Uretan jarriz bigundu. Baetu. Uretan jarriz bigundu. Beratu, joder. Hori bai, galde. Empanatu. Empanatu. Garrestatu. Uretan jarriz bigundu. Beratu. Empanatu. Galdarra estatu. Uretan jarriz bigundu. Beratu. Empanatu. Binirrestatu. Gratinatu. Zuestitu. Uretan jarriz bigundu. Beratu. Empanatu. Birrin estatu. Gratinatu. Gainerre. Zondo. Frigitu. Zuestitu. Flambeatu. Ondu. Uretan jarriz bigundu. Beratu. Beratu. Joder, bai. Empanatu ere bai, denetik egon da. Oso, sukaldari finak ez edo? Iluntzea eta ja lo gure ja. Bueno, jateko 10 puntu sikiera. Animo bikote. Ane Rigot, zuek bizka bat erneago etorri bazarete, hemen errentartzeko aukera, bai? Ikusi makusi, hauetxek taulan agertuko zaizkigun elementuak. Kangurua, ardia, trikua, sorginorratza, txinpantzea, basurdea, itxastaldia, eta txantxangorria. Prez bikote? Guaze bat, demora. Aner, txantxangorria. 8. Txinpantzea. 5. Sondo, ardia. 2. Hau da, hau. Basurdea. 7. Kangurua, igotz. 3. Sorginorratza, Aner. 6. Trikua. 5. Itxastaldia. 7. Bai. Txantxangorria. 8. Txinpantzea. 5. Bai. Ardia. 2. Basurdea. 6. Kangurua. 1. Ozen. Sorginorratza. 4. Eta trikua. Hau paner! Bikain! Memoria fotografikue, Konzentratutan, Oh. Danak puntu! Oso ondo!
Jose Andoni, bertxotan hasiko gara. Bueno, zue pasari eskuzabalak, berez, zuen profesia dela eta. Jardunean, bai. Bueno, ITV maratoian partartu duten guzti eskerrak emoteko txirritatxok bertxo hau. Jose Andoni, zuen hitzak, zuen oinak hauek, 5 lau erabiltzeko, eta aurten itxasoko Olatuek, eskutitza, Da kartela, maratoia denon, bihotzaren, aldean jarriko, dela, laguntza handi laguntza, xume, dena laguntza, itzela, eman duzuen laguntza, denak, bihotzez bete du. gela. Soinua parkean ez, bertso batzuk bai tarteka edo? Bueno, azte bete manezkio igual zerbait osatzen, Kontuz, entrenamentua nabaritu data hemen. Ikusi? Bertsoa guztiz bikain osatu da. Ego puntu, Jose Andoni. Ez da zera makala. Galder, Aitor, bueno. 0 bat falta. Bai, ez da? Bai. Falta zaizkigu igual imintio batzuk berotzeko. Zuekortan trebeak zarete. Bai. Leku harteko prest? Bai. Oazen ma mesedez, Aner eta Igotz bestaldean, lehenbiziko erronda bat, horreta hortxe 3 kontzeptuak. Oazen, demora. Bai? Itxasuan... Bai? Bai? Arraina. Pez globo. Bai. Bai, hori, gogo arraina, bai. Zapatak. Oina. Ointxolia. Bietzak. Biez bitxartia. Betzaskola. Ondo, Eguzkiz... Bai, zer da? Txankletak. Bai. Oso ondo? Bien artean, Kartetan ibili. Musian ibili. Ez, zer da? Ba. Bai, Eskin urte den. azaldu? Zer da? Kartak erakutsi da zer pentsatzen dagoen esan. Bueno, nola da, Aner? Ja. Nola zaintzaio horri? Aurre ikusi, ez da. Ez, baina nor da, bera? Bera. Budu. Ez. Ez, Guru. ez da gurua, ez. Fidari. Zaten da, Ba. Zer esan. tarota. Etorkizuna jagartzen, tarota. Bagoitza ditu bere liderrak, batzuk. Tarotaren gana, igotzen nahiago guruak, akaso. Inzu inoiz? Gero dauzela tarota da gauze bat eta gero beste gauze batzut dauz, bai? Etorkizuna iragartzeko. Tarotista batek esan zidan 2 gauza. Aterako nuela liburu bat, eta joan nintzela Mexikora. Ondino gaztizara? Momentuz ez bat ez beste. Ondino gaztizara, Ikusiko ni dugu. esan azten bi ume. Dorilla kadukatu da hori. Orilla. Orilla kadukatu da. Berroina puntu, bi asmatuta oso ondo. Horretzen asmatu. Anerri got, kartek esan diate zuen txanda dela. Hartu lekua, mesedez, Jose Andoni bestaldean. Orain, sua itzali baino egin behar dugu piztu. Ados? Venga. Oazen, denbora. Bai? Hasi ba? Katalejoa, Apa, egotz. gitarra jo, kontzertua, Egotz, oazen. kartela, Lupa. Bai, nahiko lan. Bigarrena. animalia, Bai, Aha. elefantea, Ez. errinozerontea, Bai. Bai, oso ondo. ezkondu, bai. Bai, eta? eta ospakizuna, ezkontza, ezkontzan, Ba, bikote, nola? eguzkia, bihotza, Bai, orduen? ez da ibidaia, Bai. Zer dira? ezkondu, bikotia ez da ibidaian, Bai. ezkonberriak, Eskonderia ez ezkonberriak, dira, oso ondo. Eta, Bat lehenbizikoa? falta. gitarra jo, Bai. Bai, bainoa, Bai, enon. Hartu lekuen. Bai. Azeran, kamerarekin. Iritsi nahi zuen pelikula batera. Hartu La hartu la lekua. la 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 America. Bai, pelikula eta zen film musikala. Musikal bat, horregatik. Eta kakale, zini edo, Bai, pelikule hasi bat da, da esateko. baina- Bueno, Bueno, venga, bi, ondo, berrogeina puntu. Jose Andoni zuek gorputza zintzera eta ondo ituta zaudeteta. Ahoa itxita hori bai, garrantzitsua. Hartu lekua mesedez, Galder eta Aitor, bestaldean. 3. erronda.
Hortxe, kontzertuak, guazen, denbora. Bai? Teiatua, etxea, Arraunean, txalupa, txalupa, motorea, Bai? trainerak, Patroia. atxean, patroia, Zer da hori? motorra, elizea. Zer da? bigarrena. Bero. Opa, Andoni, yo soy Bai. Andoni. Hawaii, Bai. Hawaii, bai. Eze ondo. Margosten, atxaskalak margosten. Zer da hori? Zer da? Nola zaten da? atzaskala garbitxe, manikura. Bai? Manikura egiten ari da. Eta zeintzu dira? Manikura egiten duena Manikura egila eta bezeroa. Bai, oso ondo. Bat falta. Bai? Txalupa, motora, elizea, Venga, bero. Proa, jate, Timoia, Bai. Nongoa? Timoia, txalupako timoia. Bai, oso ondo. Bai. Bai. Ondo. Bai. Joseta, Andoni, eta bereziki Andoni, antzerkian ere aritua edo? Gerrilla, ondo moitu. Hawaii ikusi, Hawaii. Bombay, hiru keinutan Hawaii abagen eugan. Eta gero polita ze manikura gileak ia eskatu dio ezkontzeko baita ere, horrela. Belaunikatuta, azkazala margotuz, oso polita. Danak, iruroina puntu, oso Bikain! Eroglifiko batzuk, Galderraitor. Bai? Galder, bai, esateko. ja lagunekin gara, orduen ja, Hori. erakutsi beharko diogu, erogli hori asko maite zuela. Bai. Lehenengo eroglifikoa, Galderraitor, denpora. Vitamina asko ditu, olibak. Jarraitu? Olioak. Oli berreto bengi, oli berri ikusten dugu. Eta oli behar dugu berrez, ez daukagu, ordezkatuta, orduen oli barioa, oli eta oak, oksigenoaren ikurra. Ondo. Oli balioak. Iaso agiliz esan dugu, olioak. Oso ondo, Galderraitor, bigarren eroglifikoa denpora. Zerekin igo da holtzara. Git, argit, a ver si Ia? da, oltxara. Git, Bai? argit. Argitxo, Segeitor, Arragit, ez? Hasi izenetik. gitarra. Segi? gitarrarekin. Gitarrarekin, bai. Brad Pitt ikusten dugu, hau bezkatu dut famatuen programako. Eta? Bidean dau. Iritsiko da. Euskara ikasten dau. Orduen, Pitt arrarekin ikusten dugu, ordezkapen hori gitarrarekin. Ondo. Brad Pitt hau bizia da orduan, eh? Bai. Eta gu- Belarri presta pasataia. Seguruenik. Bai. Eta gure prest? Hau bizitzeko Zola prest. garri un puntu digote, oso ondo. Igual igotzen zazan gitarrarekin. Film musikala eta gero, No? ia berotu dalako. Bai. Bueno, anerri gotz zuek ikarabarik. Eroglifiko die karri danak asmatzeko Goazen. gauzeta. Ondo, lehenengoe, denpora. Lehiatik ikusi dut, Ostan... bai? Ostadarra. Ostadarra, bikain. Osmiaren ikur kimikoa, ostantalioa eta osta eta adarra. Ondo. Miluzeko adarra. Bai ba. Ostadarra. Talde lana, igotzen Ondo. hasi, anerrek errematatu, bikain. Ondo? Zer erre esan er? Zaila una izu? Esan gotzago erogli hori? Ez. Lasai. Ondo, hola, Ondo, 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 vale. Ia bigarrena denpora. Iatetxe hori da, ez, Ez be ontzi... untzi ez. Bela ez. Zer da? Be... Zer da zehazki? Barku... Ez? Ez? Batela ez. Zer asko da? Arka, ez. Ez? Azte, ide. Ai, agertu zaigu hau, eroglifikoetan Atetxe? batzutan. Ikusten du, akanoa eta bekanoa. Nahi duguna bekanoa da. Eta K eta G ordezkatuta veganoa. Veganoa. Hau. Atetxe veganoa. Ez dugu bizitatu veganorik oraindik ere? Ez. Nondik garez. Arai, jaleak zuek. Bai. Ja puntu batzukoa. Ondo, Berrogeita hamar, ondo, bikote. gaztik zarietan. Jan. Gaztik zari janokelie, janokelasko. Jose Tondoni, eroglifikoek zer? Zitxura? Kusiko dugu. Bueno, bota aukerak ez geratu izilik. Ia da Beti, nartin ateratzen du. Hori beti. Venga, lehenengoa, denpora. Autoarekin jo dut, Pi... bai? Putzua, pi... Ez? Zeitzen dabil. Salto, Ez? Bestera batera? jauzi, Ez, autoarekin jo dut, pi? Ze ikusten du?
Zehazki zer da hori? Pivotea. Bai, bote bat ikusten dugu eta pirabil. Pivotea. Ondo, kale. Larri ginen, Bai. Zuhiltzaileen... Bai. Zuzuz gidatzen, zuhiltzaile zara, prisaga zabiltz. Pivote bat etemazun, ez da pasatzen ezer. Gertatu da. Gertatu da. Bai, Eta gizartaren alde pivote bat sakrifikatzen dugu. Gertatu da, Andonik, niri gertatzen zait beti. Beharrezen ere, pivote goteko duzu, Batzuk ez da ondo jarrita. Epa, dagokionari hortxe, kritika bat. Jose Antoni, bigarren eroglifiko bat, denpora. Urrutian entzun nuen, Ta... zer da? Kategoria. Ez, beste batera. Urtsintxa. Bai, Txintxarria. bai. Urtsintxa, urrik ez? Txintxarria. Osondo? Bi pivoteak lurrera botata. 1 puntu bigote, oso ondo. Eta zazpikitxo bat jarraian, Iazki, Uxue Martínez de Goñik bidalia. Osondo, mila esker, Uxue. Hausnarketa batekin batera, bizitza nolabait kontra esanez betea baita. Da geu. Geu, eta baita bidali digun kartel hau ere, ze arrisku baten berri ematen du, baina gero dio, arriskua ez babestu. Gazeleraz peligro no apoiarse, euskaraz arriskua, baina ez babestu. Izan ausarta, egin aurre, arriskuei. Eskerrik asko Uxue bidaltzeagatik, apazu. Eta bada, dormi luzeko eskua ere. Ondo ganera. Hori bai. Aurrera. Aurrera ba, Galder eta Aitor, eta ea komodinak ere etortzen diren. Lehenbiziko eskua. Eta honela dio, placer txiki bat da. Osondo, placer txikiak onenak. Esko dira. Onenak. Ze estilo arkitektonikotakoa da Donostiako Artzain Onaren katedrala? Gotikoa, barrokoa, neogotikoa edo errenazentista? Neogotikoa. Osondo. Placer txikiak, katedral txiki bat adibidez. Bai, gotiko gure berriz edalakon. Entzun, bokala? Zehaztu beharko genuke, zer da placer txiki bat? Musu bat zer da, placer txiki bat o placer handi bat? Nork ematen duen? Bai, gauzet, zer da txiki, zer da handi. Claro. Bueno, esaliak argituko du, aurrera. Bertxio bat. Placer txiki bat, hau adibidez. Ze kanture bertxioa egin digu adimentsuk, entzun. Collón de gente vive tristemente y van a morir dramáticamente. Y yo. Buah, oso ona, Guau. Ellos dicen mierda, salve, chus, carne para la picadora. Chus. El corazón catriana va. Aner, Lloret, Carne bigot? para la picadora. Oxe, Andoni. Ellos dicen mierda. Guau. Para morir democráticamente yo. Miguel Bosetu dau. Bai, beste estilo batean, bai, egia esan. Bokala? Ah. Josek eta Andoni, osondo. Gader, Aitor. Eta mendizalearentzat galdera, ez zenbat neurtzen du Everest mendiak? 3.818 metro, 5.828, 7.828 edo, 8, 4, 8. Venga, hablan erantzun. Azkena, 8, 4, 8. Bai, ez da. 8.000koa da. Hablan, Bai. Venga, ez zegoen aukera gehiago. Bokala? I. Placer txiki bat da. Esku askatzea, placer txiki bat da, adibidez. Zakit probatu nahi duzuen? Txiki handi ez dakiz zer da. Euskal Herri zer da txiki handi? Oso handia. Ia. Gure hizkuntza zer da txikia ba ez? Badana. Aurrera, bikote. Venga, entzun. Entzun ba. Ze talde da, entzun berri duguna, La Raíz, La Plebe, Talko edo Escape. Talko. Bai horixe. Bokala? Placer txiki bat da, laugarren erronda. Probatu sikiera, edo? Venga, va. Izara aldatu,
berrietako loa. Atzoko... Atzoko ja Hobea. lanak. Hortxe gauz. Bai, hortxe dago, Oso ondo. Azken erronda bikote, asmatzea komeni noski. Zein da argazkiko arraina? Legatza, errebolloa, merlenka edo sardina? Merlenka. Merlenka? Ea, kostakoak. Legatza. Lebatza. Ba bai. Bokala? Bokala? O. O. Begira hor. Ia, komodina, jokoan. Plazer txiki bat da. Beste kasi dut eta. Anerri gotz? Bai, askatuko. Gozen? Izara aldatu berrietako loa askoz hobea da beti. Askoz. Hori bar genuen akaso? Ba bai. Ondo. Komodina, ondo. Zain hori, Daman etxekue? Zesanik ez. Obie, zeure etxeku baino. Beti goxoagoa. Da gero ni ama izaten, ama izarak ez di plantxeten. Da gero beran etxien sartu, oibarri zen, Bai, zu amak plantxatu, zu plantxatuta plantxatu. esaten zu, boa. Eski. Anerri gotz, nahi zuia beste komodin bet? Bai. Aukeran? Ba, bidien. Aukeran hori. Bigarren eskua, denak desberdinak izan beharraren ondorioak. Zer herrialdetan sortu zen padela? Frantzia, Espainia, Mexiko, Inglaterra. Inglaterra. Errebotea. Espainian. Errebotea. Frantzian. Mexiko. Zu bolotzen baina, bai? Bokalik ez, entzun kanta hau. Norekin entzun dugu? Doktor Deseoko Francis Diez kantuan. Anari izan da, Iora Renteria, Maia Zubiria edo Mursego. Musego. Erbatea. Aiora Renteria. Oso ondo. Horixe. Eta bokala, bikote? Hortxe mordo bat. Aurrera eginda. Zein da pinguino arruntaren izen zientifikoa? Esfenistiade, testudines, pingunoptera, polopidae. Polopidae. Bai. Esfenistidae. Hortaz ere badakigu, Beste bokal bat? O. Buruz nabil, monogamun nortzun ziren. Ez que batzuk Animalietan. bada, da pinguin igual bada. Abai. A ber, guike egin beharko nuke. Hemen biologoak eta izan ditugu. Hauek, falta orain. Jose Andoni? Ez. Jarraitu. Ba, Anerri gotz. Bai. Venga, kantatxu bat. Ze eskutatuko dugu, ondo entzun. Boa. Obdadi, obdada, obladi, oblada, oblali, oblala, dudadi, dudada. Bai. Obladi, oblada. Oblada. Oso ondo. Ze hona bestia hau. Beste bokal bat? Anerri got? I. Eta? Ez, egin gu. Bazken erronda, adidanok, erreboteri badaude. Ze koloretakoak dira zintxanen galtzak? Urdina, berdea, gorria, horia? Urriak edo urdinak. Horiak. Aupa. Bai, horixe. Zinoz duke. No jara. Zer, bai. Eta Bokala? beste bokal bat, bai. U. Eta, askatu beharko nuke edo saiatu behintzet. Denak desberdinak izan beharren ondorioak. Astu, zai. Bai? Gorria... Ia, Anerri gotz? Ez. Ez que lehenko berbiztai. Oh, Gorria sortu... kale ba. Pasaitz. Pasai. Berria sortu orduko bazten zait. Bueno, Jose Andoni, komo imaten pasaitza lortuko bagenu, Ondo nango litzake. txarra ez. Hau hirugarren eskua, gozen. Bila ibili ondoren, zein koloretako koadernoa hitz egiten du Arantxa Urreta Bizkaiak argazkiko liburuan? Urdina, berdea, gorria, beltza. Koaderno? Berdea. Gorria. Bai.
Bokala, Galderraitor? U. Ba, R eta U. Eta aurrera, Jose Andoni, entzun! Saber llegar a casa desde que estoy, me diga que es de día. Andoni alda kanta, aurreratu zera gogoz, gogoz. Nola du izena? Abesti honek? En blanco y negro. Ahí está. Bioto. En blanco y negro. oso ondo. Bokala? A. N, A. Vale? Eta aurrera. Ze aurkezleri egin diogu Zuma. Junean Soleagari, Nerea Reparazi, Ana Ramosi edo Sara Kandarari. Nerea Reparaz. Ondo Andoni. T, bokala? E. Ze guapia Nerea Reparaz. Oso. Eta jatorra, eta... Ja, bai Profesionala dinot, eta, bai, bai. ja, itxuraz be. Bai. Bai. Bila ibili ondoren, dio enuntziatuak, ez dakit, ari gara bila, baina aurrera ingo dugu? Bai. Ba, entzun hau ere. Ze telesailetako soinu banda entzun berri dugu. Bridgerton, House of the Dragon, Outlander edo Game of Thrones. Bridgerton. Ondo, bikote. Ikusitxe? Ez. Neuzu ez da gomendatu ez dira, ez da bai. gogori? Ja. Bueno, Horrek, bai, ni Bai, oso bueno. erregina sali nahielako, bai Bai, hau hori? beste estilo batean, Bai hori ezta? ja... Bai, bai. Umekarizek, Seriotasun gutxi. umekarizek ez. Jose Bokala, Andoni, bokal txubet. I. I. Baira. Ez du itxura txarrikorrek. Bila ibili ondoren. Gutxien espero duzunean agertzen dira aukera guztiak. Ai. Bai! Komodina! Jose eta Andoni bentzat. Osondo. Ba, zereginak egindak zein da zuzenen aurretik markagailuak adidanok. 320 puntu, komodinik ez. Galderraitor, anerrigot 310 eta komodina, 440 eta komodina, Josek eta Andonik. Zein da zuzen adidanok? Ez daukagu ez erabakita, betiko moduen erabaki horre izango da probau. Bai. Galderraitor, zeuek erantzuten hasita, Euskal Herrian egiten diren jaialdiak. Hori da lehenengo rondan, galdetuko duguna. Festbop jaialdia, Bilbao BBK Live, Pasaia Itxas Festivala, EHZ, Jasaldia, Festbal, Eusko Rock, Legorrege jaialdia, Sagarrondotik, Dantzpunk jaialdia, Ekinez jaialdia. Gu, Bilbao BBK Live. Jo eta mendi, noski. Bai, ekinez jaialdia. Ekinez jaialdia. Bergaran, sortutako jaialdia, bai. Pasaia Itxas Festivala. Itxas ondareren jaialdia. Jasaldia. Osondo. Eusko Rock. Hau asmatua daua, bikote. Jose Andoni? EHZ. Honenetakoa, honena ezpada. Sagarrondotik. Hernanin antolatzen den jaialdia. Legorregi jaialdia. Legorretan, noski. Azken erantzun zuzena, Galderraitor. Festpop jaialdia. Hau ere ez da existitzen. Errematetzeko aukeran, Jose Andoni, komodina daukazue edo Komodina. badakizue? Gu badakigu. Festbala, Gasteizen! Gasteizen. Jose eta Andoni, ondo berroita puntu zuentzat. Lanak ondo egin da. Anerreta igotz, bigarren erronda. Nazioarteko errezetak dira. Jan egingo dugu. Irish stew, pad thai, Wiener schnitzel, fish brochen, chop suey, chuchuan, tondori oilasko, ratatouille, enchilada, minyungi. Ondo, Fish Boschen. Nola? Fish Boschen. Alemaniako sandwich ezaguna. Ausartan errondo. Pad Thai. Tailandiako plater ezaguna, bai. Galderraitor, Wiener Schnitzel.
Aragi Xerra Austriarrerara. Chop suey. Abesti baten izena ere bada, baina plater txinatarra da bai. Gaur gonbidatuko zaitxu chop suey atera. Oh, ze ondo? Benetan. Zorion egu. Bale, Jose Andoni. Ratatouille. Proventzan sortua eta oso polita ikusteko. Galdera Aitor. Tandori oiazkoa. Chicken tandori, indiarra. Ane Rigotz. Sous Juan de Dori. Zein? Souzuan Txinan dagoen herri bada. Jose Andoni. Enchilada. Mexikarra. Ze ona. Galdera Aitor. Errematetzeko aukera. Miñongi. BTS taldeko abeslariaren izena da hori. Jose Andoni. Irish Stew. Bat zuzena da besti ez. Irlandar Aragi Egozia, 150 puntu gehiago. Ondo. Eta hirugarren erronda. Jose Andoni zebek erantzuten hasita. Autoz, 80 kilometro baino gutxiago daude. Durango Eltziego artean, Milan Bergamo, Kopenhagen Malmo, Tijuana San Diego, Managua Tamarindo, Paris Brusela, Oslo Drammen, Osaka Kyoto, Niza Cannes, Amsterdam Utrecht, Helsinki Espoo. Niza Cannes. 34 inguru daude. Tijuana San Diego. Mexiko eta Kalifornia 30 kilometro inguru. Ane Rigotz. Milan, Bergamo. Bide motzenetik 52 inguru. Amsterdam, Utrecht. 55 kilometrora bai. Galdera Aitor. Kopenhagen Malmo. Resum zubiak lotuta. Ane Rigotz. Helsinki, Espoo. 25 kilometrora. Osaka Kyoto. 55. Eizuek oso ondo, Bai. Bat zuzena da, beste hirurak ez. Managua Tamarindo. Berreun eta 89 kilometro. Ane Rigotz urrezko aukera. Komodina. Noski. Komodina erabiltzeko. Eta komodinak dio. Oslo Drammen eta 150 punturekin aurrera Anerreta Igotz. Eta markagailuak 320 punturekin Galder eta Aitor. Ane Rigotz 460, 740 Josek Andoni. Eta hauxe antza Galder eta Aitor 6. saioa alegia zuen azkena. 6 saio, 2.400 euro, txalo bero bat azteko da. Eta txaloak noski, miluze oso finak izan zaretelako. Oso jatorrak eta oso jostariak ere bai, gure eskerrona alde hortatik. Eta eskuzabalak, Arratia Institutuko irakasleak biak, eta 2.400 euro hauek ikasleen ikasbide irako. Holanda, bai. Bai ez da? Zue zer modu zikote? Ondo. Penatxua, orain? Orain bai, behin berton egon da. Bai, baina ze balantze ingo dugu alder? Ona, merezi dut pene etorte. Bai. Bai, urrokoan beste bikotat, institutu. Bai. Aitor apurtu eterri gortuta, etorri zaretelako. Bai ez da? Baina eskanien zen moduz, bueno, hasieran zaten delako, nola joango gara telebistara. Gero etorri, berton egon, Zelan hona egin duzuen gainera? dirutxu eskuratu, zemuzko esperientzia, Aitor. Ondo, oso ondo. Oso gustora egon gara zuekaz. Bai horixe. Galder, Aitor, eskerrik asko! Bazuek! Galder eta Aitor, veteranoak agurtuta. Aner eta Igotz aurrera, larri, Bai, benetan. Ez dakit horre triatletek pulsometroak eta erabiltzea dituzte, Aner, pulsazioak. 180 inguruan? Bai, hortik. Horasiago ere bai? Akaso? Igual bai. Jose Andoni berriz? Ze indarra erakusten. Ondo, bai, uste bino beto. Bi taula osatu, Ondo? eta puntu zaixe. Orain sokaltira dator, hemen indarra behar da era guztietakoa, bereziki ez dutu garuna, laguna, esaten zuen kikek ez da. Erantzuten lehenak, Aner eta Igotz, hartu lekua, sokaltira goaz. Denbora. Z talderena da, aurtengo EITB maratoiaren abestia. Paso. Hemen dikat, ze ibilgailu mota joan ohi da korrikaren lekukoaren aurretik. Furgonetia. Oi?
Euskadi Irratiko ze saiok irabazi du aurten Onda saria? Faktoriek. Oso ondo. Zein fruta erori zitzaion burura Newtoni kondairaren arabera? Sagarra. Oso ondo. Zein da zure horoskopoko zeinua urriaren 7an jaio bazinen? Libra. Libra, bikain. Zein da nazioarteko luzera unitate estandarra? Metro. Metroa. Ze herrialdetan daude Maule, Atakama eta Bio eskualdeak? Txilen. Txilen daude. Zer adierazten du eiagora hitzak? Paso. Garrasia, oihua. Zein postutan jokatzen du Alex Padilla futbolariak? Portero. Atezaina da, bai. Zein animalia agertzen da farmazietako logo tradizionalean? Sugea. Sugea, soto. Ze musika mota du oinarri prog tech metal jaialdiak? Metallica. Metal, musika. Zein hilabetetan ospatzen da San Pelaio eguna? Paso. Ekainean, ekainaren 26an, zein izen du urrun dagoena ikusteko zailtasunak? Miopia. Miopia. Zein euskal egutegi vertikaletan aurkituko dituzu gutxienez 375 izen? Zehazkan. Zehazkan. Ze lurralde historikotan dago Motrolu mendia? Bizkaian. Bizkaian. Zenbat hamarkada bete ditu Maiatz literatura aldizkari eta argitaletxeak? 4. 4. Zein da Bosnia-Herzegovinako hiriburua? Paso. Sarajevo da. Zein animalia adierazten du ship hitzak ingelesez? Txakurra. Argia, motel, ze adierazten dute? Ja. Ez zu esan ondo. Igotz, ez dago hauskatu ondo. Ship. Ez dago hauskatu ondo. Artzai txakurra edo ja, naztu egin gara. Ean herri gotz oso ondo. Bueno, eusten sokatirari bebai. Bueno, zen badakizu ez da gero. Dabilenak eskuratzen duela saria bebai. Leku honian zarzie. Jose eta Andoni! Badirudi gai jartzailea naizela. Donostian, suhiltzaile zarete? Bueno, ala zarete, eta? Gaur iritsi biluzera, sua ezakit, lehiakideak itzali ditugu, Arerio guztiak behintzat. Lehenbiziko saioan, ja, finalera iristea. Ondo? Gure asmoa txandanak etxea bieltzea. Gure papera onde Baina hori miluzen gertatzen da, eta gertatu beharra dago. Bueno, esan dugu, salbuespen moduen tarteka zuhiltzaileen, zelan deitzen da? Kuartel generala? Ez parkea, ez da? Parkea, parkatu. Andonik, Ez baino, eske... zein txaurrondon kuartela badago. Zuena parkea. Zuhiltzaileen Bizilauna kuartela. ditugu. Zuhiltzaileen parkean, egoti, bale, parkatu, txisti da. Zeharreman. Bueno. Urrunekoa esan dugu. Bizilagunan artekoa. Hori da. Ez da erraza, noski? Zalantzari gabe. Gertu baino urrun. Dena dela gaur, zangoan jokoan, 13.000 Munduan aldaketa asko datoz. Bai, ba. Aprobetxatu beharko aldan artien. Hori ba, bizkanaka. Bizilagunak gaur publikokoak, trapagarango lagunak, Onak. osonak, Franciscanas de Montpellier, ikastetxeko publikoa. Arrandoko da. Bai? Etxeko deialdia. Gurekin bategin. Rugbyan, zesta puntara jokatu da honek. Ibai? Rugbyan jokatu zinioiz? Telebistako grabaketa baterako, eta bai, nahiko lan, Zuek, Jose Andoni? Ez. Rugbyan jokatu ez. Kirolko. Ikusle moduen? Noiz edo noiz bai. Kirol gogorra, Bueno, bai. Paktua eta... Bueno, Noblea. bai. Noblea, zate bai. Hori ere gizale handia gero, eta... Ba, ez dakinik jakintza minimoa nahikoa izango den. Claro, niretzat hau edo txinue, iguala, baina... Jose Andoni, sorte hon! Eskerrik asko. Errugbiko, adidanok, Europako kluben txapelketa nagusia irabazti dute gizonen kategorian. Denbora. Toulouse, bai edo ez? Bai. Leinster. Harlequins. Ez jarri. Getxo. State Rochelle. Jarritzi denak ezen. Eta gero ikusi. Miarritze. Glasgow. Benetton. Tigers. Bath. Riff. Egiaztatu egingo dugu.
Zazpiagatz. Bai. Pasaitzi, total. Ez da bideik. A ver, probaketa bat intzak. Zazpiagatz. Ba, getxo kendu. Hoi kendu. Ez da bakago, ez. Azkena bakago. Hola, bai ez da dut. Jode, bakarra. Zeiagatz. Zein mugituzkio? Jarretu igual ez. Amerikanoa pintatzekak. Hala. Hola, Pepe. Ez da bideik. Jose Andoni, denpora, urrezko galdera. Begiratu ondo nongoak diren. Beraien estatuko hiriburuan jokatzen dute, denpora. Toulouse ez. Bai, Glasgow bai, Eskozia. Eta... ez. Sterroles, Benta... O segundo. Leicester. Jose Andoni, ze moduz? Bueno, nahiko galduta. Gogorra da, errugbia, Patu dugu, bai. Rugbiko Europako kluben txapelketa nagusia irabazi dute, hori da gaurko galdera. Eta baietz, Toulouse. Jose Andoni, zuzena da? Espainiako ekitaldia bera, irabazi baitzuen Toulousek, 86an, bai? Leinster, esango da? Leinster. Leinster. Ez izan beste zer, Leinster. Jose Andoni, zuzena? Bai, 4 txapelketa lortuta. Getxo, ez ezko eremuan. Bizkaiko klubak ez baitu Europako txapelketan parte hartu. Beste euskaldun batzuk, Miarritzet ez ezko eremuan bai, zuzena da? Hauek parte hartu bai, txapeldun orde ere izan dira, 2 aldiz, 2006an eta 2010an, baina irabazerik ez dute lortu. Bueno, deialdia bitaldetako kidei nahi bada binetorri miluzera bai. Suiltzaileak, Ametsak betetzen gabiz. errubi jokalariak, Brad Pitt, zerrena luze, bai. Hori dana betezkero, bazera nuen bainotxu batzuk hartuten. Baz, bai? Final bakarrera iritsi eta ura irabazi zuen, 88an. Briz, bai ezko eremuan zuzena da? Frantsesak 2 aldiz iritsi dira finalera eta hauetako bat irabazi zuten, ondo? 300 euro! Jose Andoni, pintxopata baterako badau. Bueno, geixo ere bai. Harley Quinn, hau da, Jokerren Andoni, Bai, hortik ezagutzen dugu Bai, ez da, ezta? bai, errugbiaz ez dakienak. Bueno, Harley Quinn, bai. ez ezko eremuan zuzena da? Ez dute ez, koparik altxatzea lortu, ez baitira segula, finalera iritsi hauek. Estat Rochelle, bai ezko eremuan, bai? Bai, hamarkada honetan bertan, 2 txapelketa lortu baititu, 2022an bata, 23an bestea. Bikote, Jode. haze zuzenketak, Bai. azkenekoak. Bai. Ja, pintxopote, safari bat. Loteria erostea mendikan. Glasgow, bai ezko eremuan, zuzena da? Hortxakatxak, bai, Glasgow taldeak parte hartu askotan hartu baitu, baina ez dira finalera segula iritsi, Benetton taldekoek ere ez dute ligaxka pasatzerik lortu, eta Tigers Ingalaterrako taldekoek 2tan, eta jarraian gainera lortu dute txapela 2001an eta 2002an. Ez du galduko emetik aurrera eta adi egonko gara.
Ez bada. Adi egonko gara. Jose Andoni, lare, €1 ondo. Aldaketa egiten badugu eta 1.000 euro irabazteko aukera? Ba, zoragarri. Zeuena? Bos ondo. Horretarako jakin beharko genuke, beraien estatuko hiriburuan jokatzen dute, ze talde diren. Aukeren artean. Bueno, Leinster gora eta bera gabiltz, nonguek direla, esango zenukete? Ingalaterra, Irlanda, baina Euskalo, ze eskualdeo, ze... Erantzun zuzena da, Irlandako 4 probintzietako bat da Leinster eta hiriburuan, Dublinen, jokatzen dituzte partidak. Glasgow, zer? Ba, Eskoziakoa esango nuke, baina Euskalo. 1.000 euro jokoan, Jose, Andoni, erantzun zuzena da. Londresekuek, Harlequins. Hori da denuen, Jose Andoni. Hola, gaur minutera iritsi, €400 pilatu ditugu. Segizu azizten minuten, apa birote. Eta, arratuko duzu, hola. Bele,